Niretzat oso interesgarria eta deigarria izan zen ikustea. Ipuin kontalariak, txiste kontalariak, bakarrizketa gileak edo hitzaldietan gabiltzanok, illa puntu berak azpimarratu genituela, ez? Publikoarekiko gertutasuna, lekuetara lehenago iristea, ondo begiratzea zein daukasun aurrean, egokitu beharra. Bueno, hor egon zian puntu batzuk oso interesanteak, eta denentzako baliagarriak zirenak, ez? Hizkuntzaren aldetik ere, ditugun zalantzak, ditugun jendearen gana iristeko, egin behar ditugun egokitzapenak, horrek nola ukitzen gaitun, eta gero nik uste eta bereziki deigarria izan zela, eta ikusgarria, deigarria eta ikusgarria eta entzungarria, Pello Añorgaren interbentzioa, ipuia kontatzerakoan eta aurrengana iristerakoan aintzat hartu beharko genituzken kontuen inguruan, ez? Eta, bueno, nila Amonarrizetik Atxonarrizera pasan naizenez, apunte batzuk hartu nituen etxerako.